Bengo, esan behar dugu gainera zu enbasadorea zarela. Bai, hori da. Bengo, titulu handia daukazuzuk, Bueno. Esan hori bada ez, hori gotia eta pixkat amaikakoan parte izatea. Zer da amaikakoa, jendeak jakin dezan, da? Zarete amaika, ez? Bai, amaika pertsona, niko esango nuke kulturakin zer ikusiak atenak edo pixka bat, alderdi ezberdinetakoak. Eta iten duguna pixka bat, enbasadore moduan ez, jendia murgiltzeko euskaraldi barruan eta pixka bat, ez, edatzeko ekimen hau edo. Eta nik uste dut erronkak dituzuela. Edo zure buruari erronka bat planteatu diozu, ez da? Bai, nire kasuan, nabil, daramatzatu urte pila bat breakdance barruan edo, eta pixka bat, esango nuke normalian erredalduna dela ez, ingurua edo breakak dakan ingurua. Orduan, pixka bat nahi nituen breakdanceko oinarrizko mugimendu horiek edo euskaratu eta euskarazko izen bat jarri, eta pixka bat nire ez, aletsua hor ipini edo. Eta gero gila da, musika nabilela eta pixka bat itanua ere erabiltzen dutela kanta batzutan. Orduan, pixka bat izango zen itanua hor pixkat ikastia, binongo ikastia. Eta zen moduz doa erronka, itanuarena? Hortzen nabil. Egia esan hitz egiten nuen ez, txikitan gehiago eta hola, eta pixkat badakat oinarri bat edo, bino egia da, orain ezela ez murgiltzen eta ikasten bide hortan. Musika urbanoarekin aipatu duzu, ez da? Breakdanza, uste dut oso txikitatik hasi zinela breakdanza egiten. Nik imaginatzen dut horiek normalean edo nik ikusi, edo entzundakoak izaten dira ingelesetik etorritako. Eta horiek euskaratu dituzu? Hortan nabil. Esan adibide bat, mesede. Bueno, adibidez, dago mugimendu bat ez, dakala ingeleskezko izen bat dela flair, eta izango zen, hankaki nola bira batzuk ematea, eta errota moduko bat, orduan nik ditu jot, euskaraz errota mugimendu horrei. Eta inazur pixkat, antzekotasun pare batzuk hartzen mugimenduei, eta euskarazko izen batzuk jartzen, pixka bat, gogorazi zutenak zuri mugimenduak edo. Errotarena, ideia ona.